hau esteko saskibaloi taldea izango da, ezta? Donostiko unibertsitatekoa. Bai, eta jokatzen genuen Groseko jesuitetan. Ekipo honekin izan ginen Gipuzkoako txapeldun, ez dakit 3 urtez, eta gero jokatu ginen txapelketa bat Valentzian, 2. mailara igotzeko, baina ez ginen igo, baina oso ekipo polita izan zen. Dena den, zure ikasketa garaiak aipatzerakoan, esan behar da, lehenengo Bartzelonara joan zinela, kimika ikastera. Da, ez omen zitzaizun gustatu. Aspertu nintzen apur bat. Fisikarekin topo nuen eta nintzen gauza izan pasatzeko. Bartzelonan gauza bitxi bat gertatu zitzaizun, eta gero zure bizitzan eragin handia izan duena, ezta? Han euskal kantaldi bat entzun zenuen, eta horrek nolabait izateko zure jokabidea hortik aurrera aldatu egin zuen. Kimiko Deserrian ondoan bat zegoen Colegio Mayor bat, eta han suertatu ziren Osipiri Garai, Maria del Mar Bonet, Lourdes Illondo eta Xeberlete behin. Hor egon ginen euskaldun pilo bat, eta jaialen ostean egon ginen kontu kontari. Eta nola bai, apur bat, gertatu nintzen apur bat, lotxa, euskaraz egiteko gauzan nintzelakoz. Orduan zut, tutik ere zenekien euskaraz? Ez zerre. Bakarrik lagun batek emandako diska bat edo beste, memoriaz ikasi nuena, Xaberleten Euskal Herri Nerea eta beste horiek, eta tutik ez nekien. Baina, gau hartan, agindu nion Lourdes Illondori urtebetean ikasiko nuen euskeraz. Esan zian, bai. Esan eta egin? Esan eta egin, bai. Urtebetean ez, euskara ikasteko, aleman ikasteko bezala berduzu denbora asko, ez da? Baina, esan dezagun, hasi gintzala 70ean, abenduan hola, eta handik urte eta erdira, gauza nintzela, nola edo ala, beste batzuei klaseak emateko. Irakaslea, Jose Agustin Arrieta, izan zenuen? Jose Agustin Arrieta Ugartetxea. Kaixo, Gorka. 70ean edo? Zautu zenuten elkar edo? 79. 79. Azaroaren ondarrean edola izango ziren lehenengo klaseak. Irakasle hona zen? Ez dakit, zorrotza edo zer nintzen, ez dakit. Behin ere etzitzen ez duten horietakoa, Bai, Eta gero batzuen gauza bat ona netzako, eta zen oso kantuzalea. Oso kantuzalea. Naiz eta hortz, kaskarregoa izan, baina tira. Bion artean, zuk abestia proposatu eta nik abestu, ezta? Zurekin lehenengo klasea hartu zuenetik, 20 hilabetera, bera hasi zela klaseak ematen. Guztiz okerrez banago? Hori marka da. Elizondoko barnetegi batean, bai. Eta gogoratzen naiz handik postal bat bidali zen idala. Eskerrak emanez, gogoratzen naiz. Elizondora llegatzen naiz, nire taldea presentatzen diate, eta ziren bizkaitarrak. Tandandanak Xavier Peñaren liburuarekin ikasitakoak. Orduan, Bizkaiarekin topo induen, hola, deplauki, eta orduan egiten nuena zen, gabez ikasi, Bizkaieraren zera iztegia, adizkiak eta bar, eta Meramonean eman. Eta gero, kantuen bidez. Ez bakarrik zuk edo kantuen bidez, nik kantagintzak asko errestu bidea. Ibitzen balzea herri-zerri batetik, eta gero, kantuz-kantu asko zerrexago ba. Zenbat aldiz entzun dugu euskara oso zaila dela. Norbait badago horretaz hitzein dezakena zu zara? Oso zaila iruditzen zaizu? Ni beti esaten dut, euskara ez dela zaila, diferentea baizik. Garai hartan ikasteko grina, neukan grina hori eta zaletasun eta motivazio ikaragarri. Gaur egun baina handiago behar bada. Askoz gehiago. Burgosko epaiketaren garai hartan, batzuk, hain zuzen ere, atxilotuei eta eriotza kondena eman dietenei eta omenaldirik eta txikimendik honena, euskara ikasten jarraitzea litzateke eta... Momentu hartan, euskara eta herria oso zanpaturi zuden, eta nola edolako erantzuna bergenuen eman, ezta? Eta erantzunetako bat zen, euskara ikastea. Orduko kantaren bateko gondako zuen? Ez, klasetan baino gehiago nire etxean, gogoratzea iz. Bai. Han biltzen ginen Gorka, Edorta, Moreno Bergaretxe, Pertur eta Irurok. Pertur oso... Musikari ona zen, nire ustez. Gitarra jole oso ona zen. Aparta zen. Eta nik letrak erakusten izkien. Ni bada kanta bat, 79 irakatsiko zenidan, eta sekula ez dut ahaztu. Ez dut
Ez ere behar, ez dut irakurri behar. Segi Arranoa kantatzen. bortietan, gora da biltza hegaletan, nik ere hainbeste ordu zanderekin ganberetan. Orai aldiz ardura, Nik arra dizut bi begietan,